harremanak, lurraldea eta laguntzak Gipuzkoan komunitatea zaindut eraikitzea, udako ikastaroko zuzendaria naiz, Mikel Pagola, Tolosa Gipuzkoako Foru Aldundiko Gobernu Ona eta Berrikuntza Politiko Sozialeko zuzendaria. Azken 6 urtetan egin dugun bezala, gure zuzendaritzak udako ikastaroetan ekintza komunitarioarekin zerikusia daukan ikastaro bat antolatzeko ohitura daukagu eta aurten hain zuzen hau izango da egingo duguna. Irailaren 15 eta 16an izango da, 15ean Miramar Jauregian, goiz partez, eta 16an berriz Zarautzera joango gara, Santa Clara ekipamendura, han ere goizezko saioa izango da. Azken urtetan egin dugun bezala, alor edo tematika desberdin batzuekin lankidetzan egingo dugun ikastaro izanikan, aurten gizarte politikek ekintza komunitarioan, begirada komunitarioan, zer egiten duten, nola egiten duten, zer egin dezaketen, gai hori lantzeko asmoa daukagu horretarako, gizarte politiketako departamentuko, hain zuzen ere, zentroen kudeaketa integraleko zuzendaritzarekin batera antolatutako ikastaroa izango da. Pertsonak eta komunitatea, harremanak eta loturak erdigunean jartzen dituen begirada bat aurkeztuko dugu ikastaro honetan. Herritarrak bere ongizatearen protagonista bera izatera heltzeko asmoz. Hain zuzen ere, eraldaketarako efektu biderkatzailea daukat eredu bat aurkeztu nahi da. Filosofia hau ere Gipuzkoako marko komunitarioarekin ere bat egiten du, eta esan dugun bezala marko honek gizarte ekintzako politika publikoak bultza nahi baititu, gizarte kohesioan, partaidetzan eta konpromisuan oinarritutako borondate eraldatzaile batekin. Lehen egunean, Donostian izango dugun egun honetan, hain zuzen ere, begirada zabaltzea zentrotik lurraldera, arretatik harremanetara landuko dugu, eta horretarako bi ponente nagusi izango ditugu. Jaio Herrero eta Berta González, adituak, gai hauetan nolabait ere berein ikuspuntua, ikuspegia jarriko digute eta kontestua emango digute. Horren ostean nolabait ere esperientzi konkretu batzuk garatzeko edo entzuteko aukera izango dugu. Bartzelonako udaleko ekintza komunitarioko eta Bartzelonako udaleko gizarte zerbitzuetako komunitariament proiektuaren berri ezagutzeko aukera izango dugu, eta ondoren Gipuzkoako esperientziak hain zuzen ere, mai inguru batetan, mai inguru horretan, Donostia edota Zarautz bezalako herri batzuetan egiten dena ezagutzeko aukera izan genezake. Bigarren eguna aldiz Zarautzen zentratuko gara nagusiki gizarte politiketan espezifikoki eta zainketen eta laguntzen Gipuzkoako eredu berria lantzeko aukera izango da. Eredu horretan, berritzaile horretan, duintasuna, pertsonalizazioa eta autodeterminazioa bultzatzen dituen proiektu eredua izanikan, hori izango dugu entzungai. Noren eskutik, hain zuzen ere, Gipuzkoako Foru Aldundiak azken urte honetan abian jarri duen ekimena da partekatutako klabean, erderaz enklabe konpartide izenekoa, eta bertan koprodukzioan lurraldeko hainbat ekipamendu, hainbat zerbitzu eta zentroekin egiten ari garen proiektu batzuk ezagutuko ditugu. Hala nola, Zestoako egoitza batetako kasua eta Zarauzko konektore komunitario batzukin egiten ari diren lanketa. Ondoren aldiz, elkarrizketa bat irekiko da, zentro, zerbitzu eta bertan lan egiten duten pertsona eta profesionalekin. Eta horri kontestu emango diote hain zuzen ere, Citizen Network eta Sheffieldko ongizatearen erreformarako zentroko zuzendaria den Simon Duffyk eta partekatutako klabea edo enklabe konpartida proiektutako zuzendaria den Nuria Ambrosen bitartez. Gure ikastaroa topagune, aldundiak eta uikek daukagun hitzarmenaren barruan kokatzen denean, topagunean helburu nagusia ikastaro hauetan partaidetza hasieratikan, bai ikastaroen diseinuan, ikastaroen garapenean eta ondoren, zuzenean modu parte hartzaile eta partizipatibo batean garatza denez, animatzen zaituzte ikastaroan eta etorren dezuten guztiok, bai begirada komunitarioaren inguruko interesa daukazutelako, bai aldi berean nolabait ere gizarte politiketan komunitatearen alde egiten den horren inguruko ezagutza eduki nahi dezutelako, bai lurraldeko aldundi edo udaletako arduradun tekniko politiko izan gaiarekin zerikusia daukazutenak, etortzen baldin bazarete, ez etorri soilik entzutera. Etorri mesedez, zuen ideiak, zuen ekarpenak, zuen proposamenak egiteko prest, zeren guztiak behar zaituztegu.